Bizkaiko ligako txapelduna eta Edrika Aramburu Bizkaiko federazioeko presidentin urte zaitxe Bizkaiko ligiaz bukatzeko senior maila urdinetan Bizkaiko ligako garaile Ondarru ikusten dozu modure Ondarruko udaliko representantik bizitzaino eta irurre ikasten adiz Ondarrutai ligako garaile eta Bizkaiko emakume txapelketa hirugarren postu prozeso medallan Ondarru Zikautxo, Learti bai, traineru uretan lotuko da eta traineru horretan eukikoz horrek neskope eta badakago beri nesaibe euren ikuko gondeko dudan bai mutide eta bai neskai jarraitzu hori esateko beri eukiko dudan hau banesak ikusten dozueko gure Ondarruko udala Bizkaiko udaldu eta hirugarren postu Ondarrun aurretik bigarren postu lortu gamena Portugalete izan da Portugalete lehen ikusiko duenik bigarren postu eta zilarrezko domini Portugalete hau baleza hau baurtu
Banderi, txamendu nahi, hau bageiku. Bizkaiko foru aldundisa bizirik Lorea Bilbao emangote Bizkaiko txapoldi mai naguizan baderi hau berrio zoizona
Bizkaiko txapelketik, mila esker Bizkaiko Foru Aldundizai, Otarruko Udalai, Bizkaiko Arrau Federazioiai, eta txapelketa hau posible egin zuen guztiak. Ondo seguido.